Kaixo, Ane Fernandez naiz, eta gaurkoan genero desberdintasunak eta genero estereotipoek ikastetxe barruan daukaten ondoriei buruz arituko naiz. Eta hezkuntzaren ikuspegitik egoera honi nola erantzun diezaiokegun proposatuko dut. Gaur egungo gizartean ere badaude estereotipoetan oinarritutako portaerak eta jarrerak. Eta portaera hauek ikasgela barruan isla daukate. Horregatik ezinbestekoa da genero berdintasuna lantzea ikasleen garapen pertsonal eta akademikoa sustatzeko, baita hiritartasun kritikoa bultzatzeko ere. Izan ere, genero estereotipoek eragin zuzena daukate ikasleen ongizatean, baita maila akademikoan ere. Horregatik, proposatutako egoera hipotetiko batean, imagina ezagun gure gela barruan badagoela neska bat iraina jasaten dituela bere ikaskideen aldetik, bere itxura fisikoagatik, bai aurrez aurre baita sare sozialen bidez. Portaera mota hauek ikasgelako giroa kaltetzen dute, bai maila emozionalean baita akademikoan ere, eta biktimak ondorio psikologiko eta akademiko larriak ere jasan ditzake, hala nola autoestimo baxua izatea edo eta gelara joateko motivaziorik ez izatea ere. Horregatik egoera honen aurrean, gela barruan hainbat neurri hartu ditzakegu. Lehenik, ikasleek egoera honi buruzko kontzientzia sortzeko hainbat hausnarketa eta eztabaida proposatu ditzakegu, beti ere errespetuan oinarrituta. Bigarrena, talde lanetan banatzen ditugunean gure ikasleak eta rolak banatzen ditugunean modu ekitatiboan egingo dugu ikasle bakoitzak, ikasle guztiek aukera berdinak izan ditzaten. Eta azkenik, ikasleek gela espazio seguru bat bezala ikusi behar dute, non haien emozioak adieraz ditzaten. Eta horretarako irakasleak prestutasuna erakutsi behar du beti laguntza eskaintzeko ikaslei. Horrez gain, ikastetxe mailan sentsibilizazio kanpainak, rol jokoak eta kasu azterketak egitea interesgarria izango litzateke, modu horretan aztertu genezakelako ikasle bakoitzak egoera errealen aurrean nola jardungo luketen. Horrez gain, sare sozialen erabileraren inguruan aritzea interesgarria eta beharrezkoa izango litzateke, ikasle jakin dezaten baita ere, sare sozialetan publikatzen dituzten mezuek ze ondorio izan ditzaketen ere. Eta azkenik, hezkuntzaren barruan dauden eragile guztien arteko harreman eta koordinazioa beharrezkoa da, hau da, irakasle, ikasle, familia eta zuzendaritzaren artean, egoera honen jarraipen bat egiteko eta egoera honi egokitutako esku hartze bat diseinatzeko ere. Ondorioz, genero desberdintasunen aurrean beharrezkoa da esku hartze bat egitea ikasleen ongizatea bermatzeko eta ikastetxeko giroa errespetuan oinarritzeko ere.